Kaixo, arratsaldeon, hementxe gaude, parrilan gaude, baina nola ez txorieneko parrilan. Eta nundikan ekarri dugu parrila hau, Bizkaitikan, eta herria Forutikan, ez da? Forua da herria, hori da. Eta ze jatetxetatik zatozte? Ba, Bizkaitik onena igual, izango da. Onena? Zuek dana onena, generua onena. Asko, hau nola dian Bizkaitar hauek, Bai. Bueno, badakit... Baserre maitea deko izena. Hori da. Oso politia da. Oso polita. Ikusten aukezea da, gero... Hori da, behin ikustea junezko bertan janda, listo. Hala da, hori da. Baina, beti bezala, ibilbideakin, kosta ikusi, pixkat hori, bazkaldu baino lehenuti egin berdian ariketa horiekin, geho gozea ondiekin bertara joateko. Hori da. Gaur esan du, nundi datozten, baina badakizue, zuek asteleenetikan gurekin zaudete, eta badakizue, zenba kontu jakin ditugun bertakoak. Baina gaur guztiak errepasatuko ditugu. Eta jarraituko dugu parrilan egiten, hori da. Dana parrilan. Hori da, eta gaur zer egingo dugu parrilan? Ba, gaur goguz txipiroi batzuk, ondarruko txipiroiek. Genialien erabiltzen dugu poterakoek, baina ez da uzelez. Garaiontan ez da ho, eta orduan ekarri dituzue ondarrutikan, ez da? Ondarrutik. Hori da, baina preskaboak ezin diz izan, ze goizeko zazpiretan joan gara izenien gauzek batzen, han egon dizitza duten, oseak, Hori da, bueno, gero badakizue, begilai begiratuko diogu, eta freskoa da hona ez, nik esango dizu. Vale, hori da. Eta gero, bigarrengo platera? Ba, postre bat, ez da? Postre batekin amaituko dugu. Ze ondo, hori sorpresa izango da, ez da? Hori da, badakizue, hola, Alexiarekin eta Jonekin, hori badakizue. Eta gero, etxeko nagusi etorriko zago. Baina bitartean gulanean, eta bera despegitzea etorriko da. Adi egon. Hemen ze ondo parrilako berotasunean, Bai. Hori da. Bueno, hemen ditugu osagaiak, gaurko lehendabiziko platera egiteko, eta horretarako, osagaiak esango ditut. Ondaruko txipiroiak, tipulatxa, txipiroi tinta, txipiroi salda, kuia, oliba olioa eta gatza. Lanean azteko prest, eta begirada batean txibioek fresko dabe, Ez da, igerrizuz da. Hombre... Gaur goizekoak, esan dut. Hori da. Bueno, oina Alexiak garbitzuko dauz. Garbitzuken duguz, ez dugu, kanpoko azalik ez dugu kentzen. Ez. Buelta ez dizu ematen deza, azalak heldurez. Bakarrik ataten dugu, gero atzamarragaz, gero garbitzun bide barrukoa. Bai, nire berez, egilezan da, azalak ematen dion grazio horren aldekoa naiz, Ba, batzuri azalan pagu emotetxo. Askoi, baina? Entzelik ez duzula garbitzu, bai? Ez da, baina gi horre koloria, ze kolore polita hartzen duen, eta dana, bai. Hablan, horre deko hablan koipedi edo tripi edo, beti tripa. Bai, arrasteko adian gehiago etzen du ondarra, baina kasu honetan nola fresko adian ondarrak indeste duten hainbeste arazo. Baina beti, eukitzen du urtsen. Bai. Bueno, da bitartien, guken gogu saltzie, hemin gogu. Saltza basien saltza bat. Hori da, bai. Da gero, hemin gogu kuia brazara. Hori da, bai. Eta kuian ganien hemin gogu txipiroie. Hori da. Baina, lehen da bizi saltzakin hasiko beha. Vale. Hori da. Teko bukaera ikusiko zuen. Orduen, botako dugu txalotan ure. Honen txalota eta usego zitxe bazioan. Hori da, bai. Baina, da gero laban. Labien sartu. Haulan, temperature... Hori da. 1 gradotara, eukidoguz igual ordu bi. Pare bat ordu horla. Eta, zan hor poltza hortan sartzen duzuen, olio pixkat eta hola botatzea aldiozu? Olio pixka bat? Hori da, bai, pentsatzen dut. Ura purtsu bet, bai. Eta gatza. Eta gatza. Eta goitxi eta barroa. Bai. Earki. Orduen, botatu, hau da ure urten damena. Bai. Da honek emangotzo, imagine txibiroiek tintien. Bai. Hau izan leike kipulie. Kipulia, hori da. Kipulien guztua emango da bena. Horixen. Bai, txikitu eta hola zuestitu beharrian, ja bere salda hori bota, eta listo, zaporea hortxin bertan dikoa, ez da? Bai. Dau da, ure bota biherrien, botako txagu txipiroien kaldo bat. Bai, eta nola indezu kaldo hori? Txipiroi, sobretan dizen tentakuluekin da, erabiltzen dugu bakarrik, hau erabiliko dugu. Bai, erruekin, hori da, bai. Eta honek besti sobretan dizena, honek hazen jogu kaldo txubet. Bai, eta hori nola iten da, ure irakiten jarri eta bertara bota zati horiek, ez da? Da ditzi irakiten. Hortxen, bale. Listo. Hola, fumet bat itzen dizelez, arrainera? Zati horiek ez dituzu aprobitzatzen, kasu honetan. Ez, hori.
Hori da. Botako. Eta gero nola gorritasun hori emango dio bere azal horrek. Bai. Hori da. Vale. Bueno, oin itxiko dugu hau irikiten. Claro, gauza guztiak esplikatu behar ditugu, zerratik amarrik gero esaten du etxeko Andriak, eta baita ere gizonezkoak ere ikusten gaitu, hori da. Eta ze saltza zanura, gorritxa ze onda? Ja, nondik ata dago. Hori da, nire harritu intzat, horretik galdetzen dut, bai. Da ordenamendeko guz euren tintak, Bai. ordeitzen dugu, Bai, hori da, eta gero ura putzu bategaz, deko guz, hasi da minuta. bota goguz, da irikiten Bai. izteitzeko. Ez da izen biera haulan saltzalo dibet, izan bide haulan kaldo bat, Kaldo bat. ikusten diez Hor tinta, tintak, hori da, hemen Da tinta bene. mordo bat daude, bai, Pila bat, hori da, bai. hor irikitzeakoan, apurtuengo diez, Hor zei bat horrela, bai, bai, hori da, bai. Bira, askotan esaten dizuegu, zea, tintateatzen deunien, naiz da plater horretan erabili ez tinta, gordetzen jun, bai, da gero hori da, asko dugu zen izoz gailuan gorde, eta geho, kaso hobetako atea, eta listo. Bai, orduan hau itxiko haulan egiten, Bai, da brasara joango gara, hori da, kuia. hau zuba joan hola utzikoet, eta joan Vale. vale. Kanpoa. Muy bien. Hori da. Zer eramango dugu, olizua, gatza, Hori jo pixka bat, baina Badago, dago lepentzen bertan du, dago. Da gatza burtsu bat dut, gero. oso ondo, bagoazen ba. Gaur gustora gabiltza parrilan, Bai, giro gabon dago otzagaz. parrilako, bai. Bai, gaur bai. Gaur bai. Indarrare bat du, Bueno, kuia dau erdien jez, asko tardatzen dugu, hori hemin bide, bai. parrilen, aurren, bero gitxi ez, Bai, eta jezela, ostantzien erraitzen da eta ez da itzen barrut. Orduen erdien je dau. Orduen bakarrik enbigune da, eta amaitu. zuk erdin da hori nola egin dezu, zean konfitatuta bezala? Bai, Hori da, minot, vale. haulan, brasa suabe bien, Bale, bale, hori bale. jo putxu bateaz, da Vale. gero tapainot. Hori, bale, bale. Da vuelta eta vuelta. Da orain, erdien da huelez, Bai. ba bueno, gero tuiti baino ez da. Orain. Oso ondo. Igual bizek ez dugu biko, bai, Bai. da txipiroie engogu mateaz ni pentsate hor. Nahiko Hori izango da, da. bai, nahikoa. Dago txago hori jo pixkat. Hori txiko goiten, Atentakula. Hori da, tentakulo zenku. txea. Berangan Hori minutu, gainean, ze gero bai. buelti emokeran, igual jongo jasko. Ederki ba. Azte guzti honetan ikusi ditugu hainbat gauza, parrillan egiten dituzuela, eta hau pixkanaka hau eskolan ez da ikasten, Hau ez, hau... hau zeuek, ez da probak Bai. egiten, da hola, animatzen, dezamono, ba egiten dugu latxibila, baina bukatzen dugu, ba parrillan eginda, eta... Bai. Gente asko dauen da itzen dugu, da markaitzen dugu parrillen, da gero amaitzen dugu laban. Hori, Atxada danak... hori da. Baina badu, ja, Bai, brasako guztua ja. gustua ja hartuta. Bai. Zuzea bertako parrillerua, Bai, bai, eta bertan dakazu aukera, jatetxian, ba, komedorian, eta Hau, bizten, hori biztan. dana neurrien. Hori da. Bai. Bai. Lehenengotan, ez da, holan, ni oso lotzatu jenaz. Ba, baina oan biztarrekin horrela prepauta, zabe. Bai. Hombre, oan dotore, claro. Hombre. Jo, danak nebre begire Bai, eta holan hasieran bai, biztan. baina oan, listo, oan Bueno. alkandora autoriak eta jantzi, eta listo. Bueno, bai. Bai, zarki ba. Ikarri zuzero, Bai. parri, Ondo. buelta mongutxa gutxi biberieri, da listo, ja lastaren jeda. Zarki. Eta nola da, jatetxe eta gero kristal batekin zertuta o bertan, kristalik Ez, gabe? bertan, Dana ez dago kristalik. Hori da. Honena, argazki bat Haulan dugu gauzen etxean moduen, aldamenean. haulan gauzen moduen. Hostia. Aurre gentie eta ni hemen. Bai, ikusten da, zuze soltura dakazu nitzen. Bai. Hombre, claro. Hombre. Azelenetik ona, ez da? Bai, ba. Bai. No. Eta Alexia, zu barruan etzen zezu taldian. Ni barruen egiten dut, Zu bai. barruan egiten duzu. Bueno, batxutan be bai, Laguntzen diozu. Bai. Jon, Gente bai. asko dauen inda Hori, panet bai, baten ez da. askotan momentuak izaten dira, ez? Bai. O sarrera pila bat, o gero postreko garaia. Bai. Hori. Eta egile zen da, bakoitza badakau bere tokila zukaldian, baina gero momentu bat iristen da elkar landu berri, ala. Ba, bai. Eta batzutan izaten da baita ere, platera garbitzeko tokitan, bai, pila bat Batzuetan ezatzen bai, tezuinen, Bai, egin dugu hori hori da. da, hori lagundu. Eta gero guk behar deunian, ez dut, venga, etorri laguntzea Hombre, eta claro. enplatatzea. Hori da, ala moldatu behar.
eskalan izan bideo, estantzien, Hori da. bakotxak egin bakarrik behana. Bai. Baina hori da badakizu zergatik, bezero guztiak ordu biterritan dana bat etortzen dielako. Bai. Hori da, hortik Danak ordu bit erdizetan. hori da, hor sortzen da arazua. Guk prestatzen ja, baina utzetik eunea jartzen Baina, ja. bueno, guk erreserbak hartu geran daulen esaten dugu, bueno, ordu pizta, ia albadosa, Guke bai, esan bai, etorri, esan bai, bai, baina- azken indanak etortzen Hori dien sordu da. baten. Hala Bai. da, hala da. Bueno, txipiroie marka dute dau, Bai, ez da marka bidera asko, sustantzien, mingostu egiten da. bai, hori da, bai. Bueno, Zuen ingurua bestela udaran, da baita neguan juteko ere, bai, inguru... bai, uden da pasada bat. Bai, orduan tentazioa orduan zuk lan gehiago, eta denbora gutxi ondartza guteko. Ba, bai. Hori da. Baina Baina, bestela, bueno, bai. egiten dugu gure eskapadarak, izora, Hori da. eta... Bai, bai. Asko gustatzen dut. Eta surfa eta holako gauzak? Que va, ni ya ya sarra nazu. Que ba. Bueno, igez, oin dala urte bi, maratoi naben donostikoe, osea, que aldamaio inaben, ondo. osea, que... Bai. Ondo. Bueno. Listo, hau baino deko. Bai, Ez dugu askorik engo, sustantzien gogortu itzen da. hori da, bagoazen barrura. Oso ondo zalda, ez da? Bai. Vale. Hola, xen. Hori da. Listo, hau... Eta hor, claro, hortikan irakasi egingo dezu. Bai. Oso ondo. Da gero, basin emin gugu. Hortxen, ipini, erki ba. Igual bai gugu hau zati Bai. biken edo, egindeko ganien. Eta orain, kuia garaia delako, baina txipiroia ni pentsatzen dut modu oera desberdinetan prestatuko duzuela, ezta? Bai, mintzen Hori da, duguz, bai. Txipulie Tipulagaz bat, ere, bai. bai. Hori da. Beitu. Hortxe. Ezin dalako hortik kamaran atzetik usaindu. Zer dituzuak usainak. Potentia, bai. Tipulina, Konzentratua. bai. Tipulana, hori da. Bere saldarekin baita ere, eta tinta pilo bat, oso Bai. konzentratua. Mhm. Kasu honetan ez dago loditu beharrik eta ez ere ez. Eba, Bere, ez. hori da. Konsome moduko bat da. Konsome bez, hori da. Orduen, orain enplaten gugu. Bai, kotxin urreatu. Kaldo kurtzuet. Da izten baduzu, bai loditzen da, izten baduzu. Bai, pixkatu utzizko zu bajuan horrela Bai. beha loditzen da. Bai, Eta gero, kontraste apurtxu bete moteko, Bai. mingotzago kuia. hori da, bai. Eta kuian gani, txipiro Ze kolore, Bai. Ze bisitasun. Esketan akaso lanzte bidez, da? Saborikaz, da kolorikaz, da. Hori da. Dotore, Da, txalotatxo bete mingotxo. Hau xene. Hori da, bai. Hori osorik. Bere zuko erabili dugu hemen tintan saltze egiteko, eta bai, Da hori dau, bigun. bigun-biguna. Osa, hon dau... Hoxe, barratuko, zeikoan. Deseitzeko moduena, guen. Hori da, ba, beti bezala, gure xeferen azken ukituak ezan, eta ea, nolako doan platera hau. Txipiroiak garbitu, tipulatxaren zukua, txipiroi tinta, eta txipiroi zaldaz saltza egin. Txipiroia eta kuia zatia parrilan egin. Osagaiak platereratu eta tipulatxaz lagundu. Daztatzeko prest, zerbait faltaltzaio? Bai. Bai. Gatza, ez da? Bai. Hori da. Ikututxu bet, Hori da. Nahiz da ziren pixka bota, gero azkenengo ikutu hau, ez? bai. Hori da. Zegoxua gelditzen den gatza hau, ez da? Gatza bai, baina gatza ire jarri martzaio hemen zerbait, klaro. Zena, hartu bezatira txipiruiena. Hain plater polita, estropeatzia ere pena ematen dit, baina, bueno, nire lanare porratzia da. Hori da. Kuiatxoa, txipiruiekin daztatuko dut. Atxada, Bai. Gainen jarri.
Bi saboro zeharo desberdin, kuiatxuena eta txibilena bat eginda, haitu, haure porratu dugu. Eta balekua. Eta bain txipiroi tinta, modu askotan ikusi diete, baina, bueno, ze bisitasun dakan, Bai, Txalota bat. Bai, ez da beti bezala igual barasiakin, geho iragazit hori dana. Konzentratzen utzi, tinta pilo batekin, eta bere zaborea daka, eta guan tipulatxa, a ber. Modu bat eta beste txipiroia askotan jatia tokatzen zagu hemen, ez zait behin tokatu kuietxuekin hastia, baina onlare oso goxua. Eta tinta indezuen modu berezi hau, askarra ematen du erreza dela, baina, klaro, hortako ere txipiroi tinta pilo bat euki bardia, Bai. Beraz badakizue, txipiroi tintak beti Gorden gorde. bidez. Banaka, mordozko bat egiten da, eta gero olako saltza goxua, ez da? Bai. Hori da, gaurko lehendabiziko platera bukatu dugu, baina bagatoz, bukaerarekin. Eta bukaera, gozo kontuak, beti bezala. Hortzen zaion da, berala, batoz. Gaurko bigarrengo platera egiteko prest, eta aste hontako azkena, ez da? Bai. Hemen bertan ditugu osagaiak, eta plater honek, postre honek nola du izena? Ba, neguko frutak, ez da? Frutak egingo Bai. dituzu, ez da? Eta nola ez, parrillan. Claro. Hori da. Araxen hasi ginen, eta holaxen bukatu behar, parrillan. Bai. Hori da. Ba, platera egiteko osagaiak esango dizkizueten lehen da bizi. Pomelo, zagarra, mango, granada, laranja, irina, azukrea, pomelo eta laranja saltza, gurina, azukre beltza, matz marmelada eta esne gaina. Osagaiak esan ditut, eta hori Primeran. danak bateratu egin behar ditugu. Bale, ba, hemen dekogu plater guztize, bale? Tergutzi, ametxe, hori da. Bueno, ba, hartungo guz zagar bat, Hori, apain jarri dugu. Bai, baina gero orain apurtzen erabili biguz. behar. Hori da. bale. Bihotzak kenduko guz, Hori da. bale? Bioz gabeko zagarra, ez da? Bai. Hori da. Honek eskine bebaikun kenduko guz, Hori da. eta purtsuet. Gehixo bebai. Piskat horrela, hobeto kendu. Bai, bada espada, bien goguz, bale? Bai, hori da. Bada espada. Baina, bueno, horrengoa... Bueno, primera tengo da, Oh, claro. Vale, eta oin, ja, kenduta dekogunez, sartungo guz. Gurina pixka bat. Gurina pizka bat, Hori da. bai? Hemen tontorran, Hori da. Otxen barru baldea. bai? Tu, hortan. Gero, parrilan urtutzen danean, berak emango dio bere... Bai. Ba, bai zaporea, kremosidadea eta guzti hori, ez da? Eta azukrea, Hori da. Azukre beltza. bai? Eta oin, Otxen jarri. hemen jarriko guz. Eta kanela zatitxu bategaz, Bai. ba, brazara joango gara. Hori da. Eta Prestatzera. gero pentsatzen dut kanela hori berotasunakin emango diola bere Bai. aromatizatu. Zapore egingo du. desberdina, hori da. Hori da. Hemen txetako parrilla prest. Vale. Barduen, kanela portuko guz, Eta otxen dipini. Bere hartuko, ui, zeitze azkarre, bai, ez da? Zaintzen da, ez da? Bai. Eta on, Jarri orduko, dator, horko aroma ikaragarria. Bai. Eta gero tapatu egingo duzu. bai. Eta holantze egoziko guz, bale? Hori da. Bale? Beko berotasunakin erla tapa itxita, dana egingo da bertan egin. Bale. Orduen, hause, utxiko guz hemen, eta saltza prestatzera joango Hori da, gara, hoxe, bale? hemen txinutziko da, bai. Venga, Hori da. guazen. Guazen. Listo, zatiabek Bai, jasoko honek dituenik. handuko guz. Hori da, eta guan saltza egiten hasiko beha. Venga, Bale, ba. orduen, saltzie prestateko, Bai, biguz, pomelo, eta laranjasko zukue. bai.
Nahizanezko, nik laguntzia zuko egiten. Venga, borduen, nik ingo dut zukue eta zu bitartien bota esne gainean. Bai, eta berotu apurtzu bet, bale? Hori da. Horaxean. Guztia, ez da? Bai, mesedez. Hori da. Vale. Orduen, noin botako guz koladora bategaz honen zukue. Hementxen? Bota be, bai. Azukria? Bai. Koiara bat edo. Koiara bat, Bai, hori da. bat edo bi. Bueno, nik oso zaila naiz eta bat edo bizamen Venga. bai, azu botako dut bat eterdi, oia bi. Vale. Hori da. Hola, xem, pixkan Venga. aztu, ez da? Bai. Hori da. Bota berta, Ipini zukoa. koladoria. Bai. Oh. Claro, horrela hobeto. Hola, xem, pasa? Bai. Listo, ez da? Mitzi. Hau, atzea. Eta oin dekogu ja, laranja salsa bat, vale? bat. Eta pomelo. Eta gero, eta gehiago, egosten garenien, ba, Loditzen jungo da. bai, Hori da. loditzen eta kolore gehiago ikiko dugu, vale? Bueno, ez Eta hau jarri dugu hemen martxan, min ikusten denez, azken finean da guk hor deguna, bai, hori da. orduen, Hau otzian. azkenien, Hau xen bihurtuko litzak, bai, eta Hori da. kolore desberdineneko. Hori da. Vale? Claro, hasieran osagaietan esan deguna saltza nola dan laranja eta pomelokin eginda, eta da hoixen, hola irekiten iso ditzuko pixka bat Bai, hemen. ze bestela Zumotelian joango hori da, hori da bestela jongo da. Hori da, lasai hemen txenja itzali dut, hori da bai. Perfecto. Eta ikusten duzu hemen zumotelian nola hoixen jarri, eta gero bukaeran hartzen du gorputza eta koloria ere bai. Vale. Hori da. Eta ja, azkenetik, prestako guz lur bat. Lurra egingo dugu. Bai, mahatzaren Hori da. lurra. Hori da. Vale? Orduen, biguz bol bat, eta han sartungo guz... Hemen ondo? Vale, perfecto. Hori da. Orduen. Oso ondo. Eta Bai. honekin lortuko duzu gaieta moduan lurra egiteko. Bai, Sentsazio hori, zartaginen ezta? prestako guz, eta gero matzaren mermelada, botako guz, eta ja hori Hori da. lurri Ikusiko dugu, hori ikusiko dugu, pauso, Venga. pauso, hori da. Hauxe, begun daue bai. Hori da, Vale? empomada esaten dana, Bai. hori da. Urtu gabe, baina bigun-biguna laneako, Bai. gauza horietako tekstura hori hartuta, ezta? Eta azkenien, Bai, eta zukria. hauxe bai dana. Hori da, guztia. Bueno, eta bain, Naztu. zukengo zu, edo nik. Naizu, nazeukin hori Venga. nazu. Hori da. Bueno, orduen ja, naztako guz, hor kanpoen deko guz, zagarrak prestatzen, Bai, Hori da. saltxibe bai, eitzen dau, zuk hori lasai, hori da. Hori da, eta bitartean, Hori da, foruan, leku oso polita, Bizkaiko txokorik politenetako bat izango Bai, gineke. ezta? Bai, hori da, bai. Hala esen da. Eta azte guzti honetan erakutsi dizuegu, beraiek beren sukaldia, batipat, azken bolara hontan, parrilan murgilduta zaudete, bai, bai arraiak egiten, kasu hontan ere zagarrak ipini ditugu, itxaskiek ere bai, danai, Danatariko. tortilla ere bai, Bai, hori egun, da, guztiak ikusteko aukera izango dezue, gure atarian nahi dezuen momentuan sartu, eta hor ikusteko dezue, baserri mairako reseta guztiak. bai. Egunero. Hau ja, ia hori prest da. dau, Hori da, ipingo guz zertagine, bai, hementxe. bai, parkatu. Lasai. Horatzi. Hola, hau, temperatura emango diote, ezta? Bai, Hori da. Eta ikusten dezue, Alexiak bertan daramatza 16 urte lanian. bai. Gaztia dirudi, baina 16 urte bertan Gaztia lanian, ez naz, ja, Etxea gaztia, bueno, Bai, itxura. Bueno, oin botako guz hau ona? Hori da. Eta hoxo, horrela, bueltan, Naztako guz. hori da. Gero azkenien, mahatzaren Hori da. marmalada botako guz apurtzu bet, eta Bai. lur itxura eukiko dugu, bale? Itxura, hori da. Ordan hau, koloria ardezan, Bai. berala hemen txin bertan. Da gero krujinte geratuko da. Bai, hori gero ikusiko. Oraindikan hori Bueno. bigarrengo pausua da. Venga. Orain orain egongo gea, buelta eta berala gatoz. Hartu du koloria, Bai, ezta? Bueno, esan, bigundu dugu, eta gero baita ere marmelada gehitu diogulako. Bai. Horregatik handa kolore iluna. Ez pentsa, zera... Erreta dauela. Hori da, hori da. Bueno, daia, botako guzona, Bai. Gehien bat hemen,
berotasunetikan hotzea krujinte mantentzen, Bai, ezta? bai. Kontraste hori ona izaten da, mostia, hori da. Eta orain zagarrak nola ote daude? Bueno, primeran egon. Primera, Bai, guazen ikustea. Venga. Hori da. A ver. Zeran da? Ondo zamarka, bai. Claro. Bueno, orduen, eramango guz barrura, eta han, amaitxuko guz platera. Kanela uzei bada. Venga, Ai. barrure. Hori da. Bai. Eta orain aurkeztu. Venga. Hori, nik momentu batian guztioi esan, ez dela, lehen da biziko aldiz etortzen dela guregana, guregana txurienea, bai, baina Bai. EITB-en bigarrengo aldiz. Bai. Hori da. Gaurko honetan sukaldean lanean jarduten ari da, lanea etorri da. Baina lehen da biziko aldiz etorri zanean izan zen abestea. Gaur, behin da berriz esan diogu ea abesten duen kanta bat edo beste, baina ez da uzartzen. Baina, Egun baten egorro, hori da, naz, eh? hori da. Baina egun, EITB-ko egun berezi batien izan zinean, Gabonetako ator ostatzen da urtero. Bai, egun baten etorri nintzen, Eneko Atxagaz eta Andoni Luis Agurigaz. Goi-mailako sukaldarien artean berak beraiekin abestu zuen. Bai, primeran Ezta? gainera, eh? Primeran, ezta? Hombre, hau Hori da. badekogu, bueno. Hori da. Basez prinzipolita, ezta? Bai, desberdina, ezta? Bai. Bueno, orduen, jadekogu dana prest, eta hoinen goguz, nazte bat, Frutakin, hori da, bai. fruta guztiakin. Orduen, koliar batega, sonegaz, adibidez, atarako guzona. Bai, nik nahi izanezko guztoko atuko izut, Vale. Hori da. Hemen txikila eta ondila. Venga, perfecto. Hori da. Granada, badutik, Hori da, aliakatea. Bai. Orduan abesten, bi hoien artian. Bai. Ondo. Abestia, ez abesti izan zen? Hasi zen, bazkaldurikan bapo, pero baina ja, gehiago bestakit ja. Papo bazkaldu eta ze pasazak geho. Bueno, ja, zute dekot. Bueno, Ai. botako guz apurtzu bet, gure marmelada, vale? Eta oin, fruta guztizek erabiliko guz gure postrie eitxeko. Hori, zagarra izango da parrian eginda, eta Bai. gero beste guztiak naturalian. Bai, Hori da. batzuk bero egongo diez eta bestiek hotza. Hori da. Vale? Hori. Bai, hotza izaten da, baina, bueno, temperatura ambiente izaten Bai. da. Hori da. Orduen. Ingo guzaz. Apurtzu bet, lurre, amen, Lurra. dekoguna, jakasi, astute. Ikusten duzu? Beira nola gortu da, Bai, ezta? berriz kuzkatzen da horrela, eta listo. Gure lurra esan dezu, Bizkaiko lurra izango da, hortxen. Bai. Paraje, Urdaibaiko parajeetakoa. Bai. Beikaldian dake ondarra, eta mendira iluezkeo lurra. Dana bertatik berta. Dana. Hori da. Frutak ipintzen, ameniko gogonik be bai, Hori da, mugurdiak. kanela zatitu bet, Hori da. mogoda. Kanela honek emango dio, bai, toke berezia, Eta bain, usailare bai, baino parrilean bota duen usaila, izan da, bueno, honek bai, oso potentia da, Bai, ezkezitu nabaritzen da. Baino parrilak eman dio, derrepenteko gauz hori, bai, ba, berotzen, ezta? Bai, Eta azkenien botako gu gure egin dugun saltzan. saltza, hori da. Eta saltza bertan egin dugu, baina hau ze pasatzen da, hau ja ostuta daola, eta orduan, hobeto. Postronentzako, hori da. Epelien mota berrian otzian, ze polita. Eta Artista. jadeko gu prest, gure platera. Hori da, gure platera. Oso platera polita. Oso polita koloritzua eta dastatzeko prest. Berala nator, azken ukituak izan da. Zagarrei bihotza kendu. Gurina eta azukreaz bete, eta parrilan erre, kanela makillaz aromatizatuta. Azukrea, esnegaina, pomelo eta laranja zukuaz saltza egin. Irina, gurina, azukrea eta mugurdi marmeladaz lurra egin. Fruitu guztiak platereratu eta apaindu. Bueno, Alexia, tastatzeko prest? Venga. Hori da.
kantatu nahi izan ezkeo, abestu, bota, Ez zuten zu hori lurrie? Bai, kruz, bai. Bai. Baina gero kriston zabori ematen dio, gaietan, azkenean hartzen da urtutzen danean, gaietan sensazioa, ez da? Mugurduarekin, da hori. Oso goxua, eta hemen parrilen da. Bueno, zenbat kontu gaur parrilagoak. Gaur eta azte guztia. Fenomeno. Parrilai benetan puntu hartuta diozue. Bai, ez da? Gaur agur eguna da, eta bertarako Jonek lehen da biziko platere egin du, zardadila, eta nola ez, etxeko Jabia, Juanan Zaldua, kaixo. Kaixo, Aurrek ondo. Ondo, ez da posik. Posik, oso posik. Gure bai, Zure bai, ez da? Aurreko egunetan alkarrekin nanien ibili ginen, eta esan da bezala esan izan, azken egunean etorri guri agur izatea. Claro. Horta izen da. Hori da, fenomeno portatu dira beraiek, Hone bidez. Ekipo dakazu, ona. Ona ez, zoragarria. Zoragarria, etxe-etxekoa gainera. Etxe-etxekoa, bai. 16 urte, 18 horrela. Eta jubilarte bertan. Bertan, ez da? Mobitu. Bera jubilarte. Bera jubilarte. Zuk ondo zaitu, Ondo zaitu, Larregi, eurek zaitu bidozien Hori da. neuri. Lana, oporrak eman, jaiegunak, eta listo. Oporrak larri. Oporrak larri, Larri. Grabatute da, hori ez da. Dena grabatuta geratzen da. Hori da, eta ez da handian gogoratzen, jarri txoriene, badakizue, EITB-en sartu, txorieneko atarian, eta beira, esandakoa hor geratzen da. Hori da. Plazerra izan da zuekin lan egitea, oso ondo pasaet, parrilan pentsatzen nuen banekiela, baina hemen gaurko honetan asko ikasi dut, Asko ikasi dut, eta holaxe jarraitu. Parrilak usten arraia eta aragia egiteko bakarri dela, eta zuen... Ez, enleike danitaikoa, enbide aurreratu parrilan bebai, ze askotan pantzelaike parrila dela, basiko, eskatzeko basikoa eta hori ez da egin, enleike danitaikoa eta enbide danitaren probatu. Zuek pentsatu, hasi ginen astelenean angulakin. Tortilla patatare bertan egin dugu. Gaur zagarra. Bueno, zenbat gauza, Hori da. Bueno, gogoratu bitartian zuek webunea dezue, irubebikoitza, Baserri maitea, .com. Hori da. Eta hortzen dituzue, bazuk esan. Bai, 9-4-5-2-3-4-8. Hori da. Deitu lasai. Eta etorri Baserri da, nik uste dut, izango dara honetarako. Hori da, ona lekua zoragarria, geho bakizu ibili eta alberta jun jatea, eta beti hobeto erreserbatzia. Eta erreserbatu ondoren, badakizu esan, txorienekuak zaztela, Txorieneko gure ikusleak. Pila baditugu, Bai. Hori da, eta pila baditugulako horregatikan ospatzen dugu datorren astelenian 200. saioa. Beraz, adi, eta gaur ez dizut esango zenekin ospatzen dugun 200. saioa, baina... oso sukaldari, goi mailako sukaldari esango da bertan. Zuei agur esan, eta beste bat arte. Horixe jarraitu, Eskerrik asko. Hori da, Bizkaia gora, Urdaibai, eta Forua, eta Baserri maitea, danak, Eman egurra da nahi. Bale, ondo izan. Bardin. Eskerrik asko. Bardin, eskerrik asko. Agur. Imaginatu etorkizuneko etxea. Etxe adimenduna. Konforterako diseinu.